Gernika-Lumoko udalak bukatu ditu jada Iparragirre kaleko bidegorriko lanak. Gogoratu, espaloiez aldatu behar izan dela bidegorria. 5 kaletarte eta garajeekin topo egiten zuelako, eta zati batzuetan amaitu egiten zelako. Segurtasuna eta irisgarritasunaren alde, Gernika-Lumoko udalak beste espaloira eraman du bidegorria. Bidegorria aglomeratu asfaltiko gorri erakoa da, 445 metro luze ditu eta orain trenbidearen paralelo doa. Guztira 181.700 euroko inbertsioa suposatu du Gernika-Lumoko udalarentzat eta semaforo bat ere jarri da oinezkoen eta bizikleta erabiltzaileen segurtasuna bermatu aldera. Edukiontziak ere atondu egin dira eta zebrabide inguruetan jarri dira. Gogoratu, Gernika-Lumoko udalak plana ere baduela Mestikabaso eta Lurgorri auzoak bidegorri bidez lotzeko.